Xabier Usabiaga kazetari handia izateaz gain saltsero hutsa da. Ikuskizuna zainetan darama. Gaurko rankinean Xabier Usabiaga showmana. 3. postuan, Xabier aukera berriak abesten. Taldean abesten dute, baina nahi gabe ere protagonista da Usabiaga. Aurrera tatzera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipuin ederrenak, irekiko ditugu batera ateak, oihartzunak ekarri ditzala erantzunak. Aukera berriak. 2. tokian, Usabiaga lautelatu kantatzen, bere alderdi pikaro eta sexia erakutsiz. Lautelatu gainean, ilargia erdian, eta zu goruz begira. Zure keia eskuetan, putzara batekin guz, nire gana etorriko da berriz izango gara. Zoriontsu, edozein herriko jaixena. Eta lehenengo postuan, ETV-ko